Bai, ez? Entzatzen dut. Orain bai? Bai? Bale. Bueno, mila esker konbidamenagatik, ohore bat da niretzat hemen egotea. Urduri ere banago. Niri gustatzen zaidan, baina denbora askoz gehiago hitz egin behar dudalako. Eta gainera, bueno, menperatzen ez duen hizkuntza batean. Gogoa ere badaukat, zuekin gauza batzuk konpartitzea, orduan, aurrera, eta saiatuko naiz esan nahi dudana ulergarria eta interesgarria izatea. Hori, berak esan duena, entzuten da? Ondo entzuten da. Bueno, bestela esan, Hori, paper batzuk banatu ditut, hitzaldian agertuko diren testu batzuk daude, baina batez ere oparitxo bat da, eta horrela ez bazaizu hitzaldia gustatzen edo behintzat zerbait polita eramateko etxera, bale? Horrela jani, lasaia. Hori, niri egokitu zait jardunaldiaren hasiera ematea, memoriaren gatazka eta gatazkaren memoria izenburua dauka, eta, gure gatazkari buruz hitz egiteko edo orokorrean memoria egiteko nik uste dut beharrezkoa dela hastea gure buruari galdetzen ea nondik egiten dugun historia. Eta nondik hori marko teorikoa da. Tamalez ez naiz oso errez moldatzen teoriak eskatzen duen abstrakzio ariketarekin, baina praktikaren bidez konturatu naiz gatazkari buruz hitz egiteko izenak falta zaizkigula. Adibide batzuen bidez, zuekin batera pentsatu nahiko nuke zeintzuk izan daitezken falta zaizkigun izen horiek. Azken bolada honetan, maiz aipatu da esperantza, itxaropena. Euskal Hedabideak irakurri baldin badutuzue, jakingo duzue adibidez, Angela Davisek Bartzelonan eman zuen hitzaldian esan zuela itxaropena dizipline bat dela. Hurbildu gehiago. Bai. Orain? Orain bai. Banekin ni. Itxaropenari buruz hitz egin zuen Silvia Federicik ere Euskal Herrian egin zuen hitzaldi biran. Ez da gai berria Euskal Herrian eta agian geuk ere izango genuke gai honi buruz zer esana, esate baterako Estatu Batuetara joango bagina. Duela ez asko itxaropenaz hitz egiteko behar handia izan dugula esango nuke, esperantzara kondenatua iraun dugula alegia. Ez da kasualitatea frankismoaren urten gogorreetan Hego Euskal Herrian euskaraz argitaratu zuen argitaletxe bakanetakoak hain zuzen ere itxaropena izena izatea. Beste aktivista eta pentsalari estatubatuarra Rebeka Solinek 2016an itxaropena iluntasunean, Hope in the Dark, izenburuko liburu bat argitaratu zuen eta honako hau esaten zuen. Itxaropena ez da ate bat baizik eta noizbait ate bat izan litekeen sentipena. Baina horretarako jakin behar dugu zein ate nahi dugun, zein irtenbidek balio digun, zein den gure mina. Solinek beste hau ere idatzi zuen. Zauria ikusgai eta publiko egitea zauria sendatzeko lehen urratsa izan ohi da. Hala, luzaroan onantz emandako onartezin gertatzen denean edota aintzakotzat hartzen ez zena begibistakoa bihurtzen denean bezala, kultura aldaketaren ondoren askotan politika aldaketa bat etortzen da. Hau da, zeintzuk dira gure mina, da erantzun behar dugun lehen galdera. Eta honekin lotuta dago hitzaldiaren izenburua. Jarri dudan izenburua, Nikolas Ormatxea Orixeren poema baten azken bertsoak dira, banatu ditugun horrietan badaukazue. Poeman, familiako minei buruz hitz egiten du, baina nik uste dut alde batetik pertsonala politikoa dela, eta bestetik Orixerekin ezin esanari min asko partekatzen ditugula, oraindik ere, eta nik uste dut hasi behar garela min horik identifikatzen eta horri buruz hitz egiten.
hasiko gara. Horri buruz hitz egiten. Bilboko udaletxean 1911ko abenduaren 15an, udaletxeko langile baten heriotzaren berri eman zuten, eta haren lanpostua betetzeko eskaera ofiziala egin zen. Lanposturako baldintzak aurkeztu ziren, 20 eta 40 urte bitartekoa behar zuen, hautagaiak, portaera ona, txerto jarrita eduki, irakurtzen eta idazten jakin eta ofizioan eskarmentua. Baldintzan aurkeztean, Torre jaunak, udaleko EAJ-ko zinegotziak proposatu zuen beste baldintza bat gehitzea. Baldintza berdinetan, lehentasuna izan zezatela, urrenkera horretan honako hauek, Bilboko, Bizkaiko eta Euskal Herriko semeek. Segiotuan, kontratera zitzaion Perezagoa jauna, sozialista eta erantzun zion legeak Bilboko auzokide guztiei eskubide berdinak ematen zaizkiela eta ezin zela horrelako lehentasunik eman. Eta hartan, Rufino Laizeka Bilboko lehenengo alkate sozialista izango zela, eztabaidan sartu eta ondorengo iritzi hau eman zuen. No encontraba esta propuesta justa, porque por sus observaciones en varios oficios, los obreros bilbaínos eran inferiores en aptitud y mentalidad. Diapositiban Bilboko udaletxeko bileraren akta zati bat daukagu zuen paperetan ere. Ez da oso ondo ikusten badakit, baina han azpimarratuta dagoena da inferiores en aptitud y mentalidad. Adierazpen honen kontra manifestazio bat egin zen, hor duzue egun hartako irudia, eta ELA sindikatu nazionalista Jaio Berriak 10.000 lagun bildu omen zituen protesta egitera. Egun hartako manifestazioan, Noticiero Bilbainok egin zuen kronika bat, han ere badaukazue zatitxoa, eta esaten zuen besteak beste. Cuando la manifestación entraba en la calle Viuda Epalza, algunos sujetos armados con bastones dieron vivas a España, no por ensalzar la patria, sino por considerar que molestaría a algunos jóvenes nacionalistas que en la manifestación figuraban. Un caballero muy bien vestido, subido en un banco del paseo, dio un estentorio «Viva España», sin duda creyendo que la manifestación era antipatriótica. Bueno, pasa dira 1 urte baino gehiago, honezkero, eta orain 2024 itzuliko gara nire alabaren institutora Gasteizen. Duela egun batzuk, beste instituto batetik etorri den mutil batek, Markel izenekoak, esan zion nire alabari, «Viva España!» eta gero galdetu. «¿Qué? ¿Te molesta que te lo diga?» Ez da alabarekin zentzurretan sartzen den lehenengoa. Itxura hartzen diotelako euskaraz hitz egiten duela, naiz eta eskolan lagunekin gazteleraz hitz egiten duen normalean. Gainera, gure alaba ere katalana da. Eta horregatik ere independentista esaten dio baten batek, ez da oso larria, ez eguneroko gauza bat, eta konpontzen da, baina gertatzen zaio. Bueno, horrelako arazo batzuk izan zituen egun batean, filosofia klasetan hain zuzen arrazismoaren gaia ari ziren lantzen. Hala, alabaren lagun batek proposatu zion galdetzeko irakasleari ea euskalduna edo katalana izateagatik irainan jasotzea arrazismoa zen. Eta halaxe egin zuen. Irakasleak zer erantzun oso ongoi ezekiela, beste hau baino ez zuen ez zion esan. Ez, hori ez da arrazismo, hori xenofobia da. Ez zuen horri buruz gehiago hitz egin, ez zuen azaldu zein ezberdintasun zegoen xenofobiare eta arrazismoaren artean. Nik sentitzen dut, baina ez dakit zeintzuk diren. Itxura baten ere, arrazismoari buruz hitz egitea, xenofobiari buruz hitz egitea, baino garrantzitsuagoa zela. Bueno, kontua da. Eta puntu honetara iritsi nahi nuen. Han ikusi nuen garbi zergatik behar dugun teoria.
zer da zehazki auzi nazionala, zer gertatzen zaio nire alabari edo beste askori, kasu honetan xenofobia da, arrazismoa. Ez daukagu erantzuntzeatz eta errazik eskueran. Bakarrik usten ditugu institutuetan gure seme alabak arazoarekin, heldulekurik gabe, eta ez dugulako modu erraz eta on batean gatazka nazionala zer den azaltzen, nire ustez. Arazo konkretu eta larri bat daukagu horregatik. Neska mutil askok ez dute maite euskera arazo bat delako, eta ez dugu aurpegirik ematen, ez erantzun egokirik eskaintzen, eta espainolizatzen ari dira. Hau da, ideologia supremazistak bezarkatzen ari dira gure seme alabak. Tamalez ez gaude bakarrik zeheztasun gabezi ahul honetan. Tamalez edo zorionez, ez dakit. Denbora daramat honi bueltaka. Iaz artikulu bat idatzi nuen berrian hizkuntza bakarra dut eta ez da nirea izenekoa. Eta honixe buruz hitz egin nahi nuen. Zer gertatu da Europan hainbeste jende bigarren mailako Europar sentidadin? Hitz egin dugu nahikoa eta termino egokitan horri buruz? Sentimentu honen inguruan Europar intelektual zenbaitek esandako batzuk biltzen dituen artikulu hartan. Ani Ernok adibidez esaten zuen. Aitarentzat patroa zerbait zarra eta itxusia zen, besteak baina gutxiago izatearen seinale bat. Arro zegoen hizkera hartaz neurri batean libratu izanaz. Bere frantsesa perfektua ez bazen ere, frantsesa zen. Polixene trabuduak. Gure aita monjei nota eske joaten zitzaienean nik ez nuen nahi izaten. Lotza ematen dalako gaztelania zein gaizki hitz egiten zuen. Nik uste dut arazo kolektibo hori zein den eta zertan oinarritzen den pentsatzeko kolektibo handi baten parte bezala pentsatu beharko genukela eta Europan gutxitako herrien baitan kokatu behar garela. Horrelako sentsazio bat daukat, aber zer iruditzen zaizue. Marx existitu izan ez balitz langile klaseari gertatuko litzaioken gauza bera gertatzen zaigula. Jendearen ondoeza hor dago, baino sujetu mindua bereizteko azalpenak eta izenak behar ditu. Eta neurri batean hori gertatzen ari zaigula. Ez dut esaten arazo nazionalaz hitz egin ez dugunik. Eta ikusten den bezala. Euskal Herrian batez ere. Baina alde batetik. Sentsazio daukat duela denboratxo bat hemen ere gaia desagertu dela, pixka bat, eta bestetik ez hemenen zinon uste dut inork ez duela teoria orokor eta garbi bat Europan herri gutxituak menperatzeko sistema eta baldintzei buruzkoa. Nire adibidez, asko interesatzen zait mundu kolonialetaik egiten ari den hausnarketak eta proposamenak, baina nola kokatzen gara gu diskurso kolonialetan? Bueno, hor dugu barkatu Wikipedian agertzen den definizioa, ez dut irakurriko ze oso luzea da, eta laburtu egin dut, hala ere luzea da. Bakarrik irudia izateko. Eta irudia erabiliko dut esateko gaur egun nik uste dut kolonialismoaren definizio estutu egin dela. Eta bakarrik garaikidetan gertatu zen prozesuari buruz definitzeko erabiltzen da. Hau da, definizio luze hauetatik gorriz azpimarratu takoa bakarrik erabiltzen dugu. Hortaz, egia da, gu Europako herri gutxitu asko ez gara definizio hartan sartzen. Ez gara herri kolonizatuak ez garelako kronologikoki definizioan sartzen. Ados. Orduan, zer gara? Berriro ere, izenik gabe gelditzen gara. Bale, izenik ez daukagu, baina arazo batzuk bai.
Zalantzari gabe, adibide mordoa dago ohartzen laguntzen digutenak humiliatzeko, menperatzeko, bigarren mailako pertsona eta talde garela esateko teknikak, sistema eta ideologia bera erabili izan dela han eta hemen. Beste adibide bat. 1787ko martxoaren 18an. Elgoibarren sinatu zuen maizuarentzako kontratuan klausula bat jarri zela. No se permitirá a los niños que hablen dentro ni fuera de la escuela otra lengua que no sea el castellano. Se entregará un anillo para que vayan circulando entre ellos. El último que lleve el anillo al final del día se le aplicará pena de azotes o palmada con suavidad. Adibidez aurten berrian, Rosen Milleni kazetaria bretoira egindako elkarrizketan kontatzen zuen nola Bretañan erabiltzen zuten metodo bera. Eta nola gelditu zen harrituta deskubritu zuenean Gabonen ere sistema bera erabiltzen zutela. Hemen agertzen dira bere adierazpenak. Hitz egin dugu sakonki horri buruz, badakigu non hasi zen metodo hori erabiltzen, adibidez, nork, zergatik, nola hedatu zen, zertarako, uste dut ezetz, ez gara ohartzen errepresio sistemaren beraren parte garela asmo globalekin eta hori da gure ahulezia handienetako bat. Eraztunen metodoa, adibidez, umean jasotako tortura psikologika eta fisikoa izan arren gutxetxe egiten dugu eta gutxitan ikusi dut tortura hitzarekin lotuta. Labur bilduz, herri batzuen bizipenak oso gertu sentitzen dugu. Nolatan hori, zergatik, zer partekatzen dugu? Udaberri honetan Gasteizen bizi diren hizkuntza gutxietako hiztunek jardun dut eta haiekin hizketan berretsi dut kolonizatuko herriekin batzen gaituzten gauza komun asko ditugula, min asko partekatzen ditugu. Ez zaizkigu ezagun egiten hurrengo kontakizunak sumia, adibidez Amazik hiztuna. Ez nago kanpotar bat nire herria etorri eta bertan lan egitera aurka, baina izan dezala gutxienez oinarrizko maila bat jendearekin hitz egin ahal izateko, adibidez, nire ama. Postetxe batera joan denean ez dago itzultzaile lana egingo duen inor, eta haiek baino gutxiago sentitzen da, gogorra da hori. Behinik behin, errespetatu Andrea, ez hitz egin horrela, ez iezaio zu pentsarazi zu baino gutxiago dela. Medikuarenera joaten denean ere, kosta egiten zaio min zerk egiten dion ulertaraztea. Imaginatzen duzu egoera? Ez dakit imaginatzen duzuen egoera. Oinarrizkoa da, herritar bati min zerk ematen dion ulertzeko gai izatea. Edo Delzi, Guarani hiztuna. Gaztelania hiria joan ginenean ikasi genuen, 6 eta 12 urtekin. Ara joan ginen bizitzera eta gogoratzen naiz hango lehen graduan sartu nintzenean nik ez nekiela espainolaz hitz egiten. Eta mundu guztiak barre egiten zidala. Nik negar egiten nuen. Bueno, orain arte esandako berreskuratuz, Europako herri gutxitu bezala historia bat daukagu. Europako herri gutxituak zapaltzeko erabilitako moduen historiak balio digu, agian mundu maila sisteman koloniala hobetu ulertzeko, agian sistema koloniala ulertzeko gako berri batzuk gehitu genituzke eta ondorioz azalpen aberasgarriagoak izango genituzke. Zergatik? Ez alperrik Europan eta Europako herrin kontra jarri baitzen praktika lehenengo. Gero mundura zabalduko zen kolonialismo sistema zuntzintzailea. Eta, bueno, orain hitz egin nahiko nuke Espainiari buruz, konkretuki. Nik uste dut egin behar duguna, azteko, egin behar dugun gogoeta hontan, egoera politiko eta ekonomikoagatik Europa herri minorizatu gisa, guri, Euskal Herriari, Kataluniari eta Galiziari segurazko dagokigu nire ustez ariketa teoriko hori egitea. Ikusiko dugu hausnarketa eta adibide batzuk, estatu espainolaren inguruan. Adibidez,
Ricard Txuliak, analista politiko valentziarra, esaten du. Espainiako estatuak bere talde etniko gaztelar Espainiar menderatzailearen interesen alde egiten du, eta gainerakoak dagoen horretara moldatu behar gara. Ados zaudete? Nola definituko zenuke bestela? Ez dakit guk zer pentsatzen dugun, edo nik, baina besteak dudarik gabe, bai ongi asko dakite zertan ari diren. 2016an Warren Buffettek esan zuen, klase gerra bat dago, ados, baina nirea da aberastena gerra hori egiten ari dena eta irabazten ari dena. Warren Buffettek ikuspuntua oso erabilgarria da gauza askotarako, zeren normalean, gatazkaren aurrean, irabazten ari direnak besteok baino askoz argiago daukate zer gertatzen ari den eta zer ari den egiten irabazteko. Nazio gatazkari dagokionez, nire ustez ere bai. Eta estatu mailan ere bai. Adibidez, Espainiako hizkuntza politikoa. 2010an PPek eleaniztasuna dekretua ezarri zuen Galizian eta emaitza argia izan zuen. Ordu gehiago inglesez, ordu gutxiago galegoz. Handik zenbait urtera galegoaren erabilerak jaistera nabarmena izan zuen. 2018an PSOEk eta Konpromisek eleaniztasuna eta kulturaltekotasun hezkuntza lege berria ezarri zuten Valentzian eta horrek ere emaitza argia. Ordu gehiago inglesez, ordu gutxiago katalanez. Euskal Herriko hizkuntzan ere lege inglesaren gaia sartu da, baina ez nahi sartuko oraino honetan. Guk ez dugu beste autonomiekin asko hitz egiten iruditzen zait. Baina estatu bat eta bakarra da eta badu ikuspegi orokor bat. 2024ko hauteskunde katalanen kanpainan, Kataluniako PSOEko ordezkariak argi eta garbi esan zuen hezkuntza hiru eledun baten alde egiten zutela gatazka desaktibatzeko eta hizkuntza izan ez dedin gatazka alderdikoi eta identitarioen iturri. Oso ondo badakite jakin zein ondo datorkien gatazka desaktibatzea, noski. Julia Ojeda pentsalari katalanari horri buruz hitz egin zuen argiarako egin nion elkarrizketa batean. Bere ustez, Katalunian behintzat autonomismoaren errua da nazio zapalkuntzari buruzko hausnarketa falta. Trantsizio garaian, estatu autonomikoarekin martxan jarri zenean batez ere Katalunian, eta Ojedak pujolismo izendatzen duenaren eskutik, estatu espainolaren zuriketa egin zen. Hori esaten zuen Juliak. 80ko eta 80ko hamarkadetan oasi pujolistaren eraikuntza oso garrantzitsua izan da. Urte horietan erakunde autonomikoetatik ez dagoen botere bat frikzionatzen da eta horrela herrialde bakean mantentzen da. Euskal Herrian gatazka oso ezberdina izan da, badakit, askoz gordinagoa, gogorragoa eta dudarik gabe Katalunian baino askoz gehiago jarri da erdian gaia. Baina uste dut zenbat mekanismo berdintsu funtzionatu izan dutela, batez ere azken urteotan. Adibidez, nola egiten da memoria autonomia erkidegoan? 2014an Eusko Jaurlaritzak sortutako Gogora Institutua sortzen da. Memoriaren, bizikidetzaren eta giza eskubideen instituto gisa definitzen du bere burua. Institutua irekitzeko legeak hala dio 2. artikuluan. Instituto lan egingo du gure herriak askatasuna eta demokraziaren garapena defendatzen hainbat hamarkadatan mantendu duen prozesua gogoan. Etengabeko oroitzapena egin dadin herritarrek prozesu hura ezagutzea, ulertzea eta kontzientzia hartzea bermatzen duten balio politiko eta sozialez. Zein da prozesu hura? Askatasuna eta demokraziaren garapena defendatzea zer da zehazki,
Ezin da memoriarik eufemismoen bidez egin. Eufemismoekin gauza garbi uzten ez badira, memoria eta historia hegemonikoa eginez amaitzen baitugu azkenean. Gero, azken jarduketa planan kronologia nola antolatzen den ikusiko dugu. Ze hori oso garrantzitsua da, nola antolatzen dugu kronologia. Bueno, fijatuko duzue, batez ere lehen partean, hau da, memoria historikoa esaten duena, oso kuriosoa da. Ze lehen fase hau, azten da gerra zibilarekin, baina ez da bukatuko frankismoaren amaiarekin, baizik eta etaren hasierarekin. Kronologiaren erdian aldatzen da kronologiaren kriterioa. Eta hori arrazoi politikoagatik eginda horrela, baina noski ez da espezifikatzen inon. Jarraituko dugu. Beste adibide bat, 2024ko maiatzaren Isabel Mellenek eta Virginia López de Maturanak Gogora Institutuarekin eta Emakundarekin batera memoria historiko genero ikuspegiarekin gida praktikoa aurkeztu zuten. Eta hala, Euskal Autonomia Erkidegoan memoriaz eta feminismoz arduratzen diren gobernuko bi erakunde hauek genero ikuspegia aplikatzeko oinarrizko ideen dekalago bat aurkeztu zuten webgunean. Ez dago oraindik eskugarri, uste dut, gida hori, baina webgunean agertzen da dekalago hau. Eta ondorengo hau jartzen da 5. atalean. Genero kategoria beste gizarte kategoria batzuk gehitu behar dizkiogu. Emakumeen osatutako kolektibo ezberdinek gizarte baten barruan dituzten gaitasunak eta bizipenak zehazten dituztenak. Arraza, erreligioa, gizarte maila, familia baten barruko posizioa, sexo orientazio, horrek guztiak intersekzionalitatea dakar. Gaur egun ezin da hitz egin feminismoari buruz arraza, erreligio eta klasea aipatu gabe eta ezkerrak. Baina lasai asko ari gaitezke nazio zapalkuntza aipatu gabe nazio zapaldu baten barruan ere. Orain goazen Kataluniara. Ara hor beste memoriagintza ariketa bat, 1714 urtea da Kataluniak bere soberania galdu zuen urte simbolikoa. Irailaren 11an oroitzen da galera hori eta Born auzoan batez ere egiten da festa, nolabait esateko. Fosa de las Mureras plazan biltzen dira indar independentistak. Bueno, badira ja urte batzuk Born auzoko merkatu baten azpian, han bertan auzo beran, lurpean Bartzelonako antzinako auzo bat agertu zena. Ez dira aztarna arkeologiko arruntak. Izan ere, azokaren lurpeko auzoko etxen hormak arriz kenduarazi zizkieten Espainiarren indarrek Born auzoko biztanlei. Euren bizitokiak bertan bera utzita alde batera behartu zituzten eta auzo oso bat desagertarazi zuten. Hau da, gatazka nazionala fizikoki ikusten daan, nolabait esateko. Xehestasun guztia ditugu eta orain modu zorogarrian azaltzeko aukera ematen diguten aztarnategiak. Baina, gaur egun lekukotza honek, Zentra da Kultura y Memoria du izena eta horrela aurkezten dute webgunean. Herritarren zerbitzura dagoen gune bat, giza komunitatei eragiten dieten gertakarien memoriari buruzko gogo eta sustatzeko. Zein giza komunitatei, baina zein giza komunitatek zehazki, nori buruzko memoria, zer gogo eta mota, zer gertakari mota. Alderdi sozialistak Bartzelonako udalean sartu eta berehala han zer memoria mota behar zen adierazi zigun. El Paiseko artikulu batean izenburu hau helarazi ziguten. El Born diluye su relateo épico en el conjunto de la historia de Barcelona. Épika urtu.
Badakite oso ondo zer egiten ari diren, noski gatazka nazionala urtzen ari dina, nazionalismo espainol banala gera dadin. Giza komunitateak, memoria orokorra, airean sustatutako gogoetak, ez esateko hitzak, autonomia erkidegotik memoria egiteko uste dut eufemismo asko eta konkrezio gutxi erabiltzen dela, eta orokorrean gela dagoen elefanteari ez ikusi egiten zaiola. Eta ja, bukatuta, ia. Teoria egiteko adibidetatik diskurtsoera kontzeptualetarako jauzia egin beharko genuke. Niri dagokidan gaia, nire adibideak historikoak dira. Adibidez, hitzaldia 2011ko pasadizo batekin hasi naiz. Bueno, hemen dago 1900 eta bian Ebaristo Bustintzak Ibai Zabal aldizkarian Gorroto nundan artikuloa idatzi zuen, Bilbon zegoen hizkuntza gatazkari buruz hitz egiten zen, horrian artikuluaren zati bat daukazue eta ez da hemen agertuko, sentitzen dut, aldu zuen zati hori irakurri, badakit ez dela oso ondo ikusten, baina ez orain, beste momentu batean etxean nahi baduzue. Ez zen horri buruz idazten zuen lehenengoa eta ez zen azkena izango. Garai hartan, 20. mendean hasieran gauza oso erabakigarriak gertatzen ari ziren Euskal Herrian. Nazioa zein baldintzetan definituko zen erabakitzen ari zen. Proposamen batzuk ez zeuden idatziak Sabino Aranaren koordenadetan. Eta hori ja beste gai bada, badakit, baina agian birformulatu dezakegu hasierak, ez dakit. Bueno, Thomson, historialari marxistak, esaten zuen, gutxi gora bera, zer uste zenuten, jendea Marx noiz iritsiko zain zegoela errealitate interpretatzen hasteko, hemen bazegoen jendea bere esperientzia materialetik bestela ere errealitate interpretatzen zuena. Hemen ere, badakigu, jendea ez zegoen, adibidez, Sabino Aranaren zain, bere errealitate materiala interpretatzeko. Baziren, Gorroto non zegoen ikusteko gai. Gaur egun ere ezin dugu norbait etorri arte itxaron Europako herri gutxituen adierazpena egiteko. Haien historia behar dugu, haien egian azaldu, mendebaldeko kontagitzaren magman desegin ez gaitezen. Uste dut garrantzitsua dela guretzat, gure seme-alabentzat, Europako herri gutxietako seme-alabentzat eta herri gutxitu guztietako seme-alabentzat nazio gatazkaren inguruko galderei erantzunak ematea. Agian gure helburutik aldendu egin naiz, baina laburbilduz, ondorio gisa, bi gauzak, lehenengoa erabakigarria dela definitzea zein koordenadetatik egiten dugu historia, garbi hitz egitea horri buruz, bigarrena koordenada hauek definitzea, sortzea, hau da, marko teorikoa zedarritzeak helburu izan behar luke. Itxaropenera iristeko bideen mapa egiteke dago eta.